Banka eta etika. Uztargarriak diren bi kontzeptu izan daitezke. Banka eta etika elkar batzen dituzten proiektu finantzieroak badauzkagu. Eta hauen kontraesanak eta hauen potentzialak ezagutuko ditugu gaur planteatu dizuegun programarekin. Erreportaje eder bat eta noski solasaldi interesgarri bat zeinean gaiari lotutako adituak edukiko ditugun. Eta noski nola ez bukatzeko Koldo Gartziaren errezeta goxo bat edukiko duzue. Beraz, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Gaur, banka etikaz hitz egiteko banka fiarera hurbilduko gara eta bertan kontzeptu horiek nola elkartzen diren erakutsiko digute. Ikusten duen, banka etikoa Europa mailan zala, alde batetik kooperatiba bat, hau da, erakunde bat lekua emoten duena parte hartzeko, hau da, demokratikoa, buru bakoitzak boto bana dauka, berdin da zenbat diru ipini duzun, orduan, hor jendearen balioa parekatu egiten da, ez da diruak esaten duena bakoitzak zenbat balio dugun, baizik eta norberak dauka boto bat. Gero ere ez da bakarrik kooperatiba bat izatea, da zer egiten duzun diruarekin. Banku etikoetan beti daude marragorriak, hau da zer ez dugu egiten, baina baita ere zer egiten dugu, zer motako gizartea bultzatu nahi dugun. Zentzu horretan kreditu bat eskatzen danien banku etiko bateri beti neurtu egin behar da proiektu horren eragina gizartean, ingurugiroan eta abar. Hau da, bermatu behar da egiten dugun guztia eragin positiboa daukala gure gizartean. Orduan, zentzu horretan banku etiko bat da irabazteko asmorik gabeko erakunde bat, baina enpresa bat egiten eta enpresa hori banka sektorean dago, baina ez da normalean guk ekonomia solidarioan ikusten ditugun enpresak, baina kasu honetan oso berezia da, ze sektorea apur bat arraroa da edo zailagoa edo diru gehiago mugitzen duena, baina ez da ONG bat edo halako enpresa batekin konparatuz ezberdina. Normalean aritzen gara bakarrik lau arlotan, hau da, arlo sozialetan, hau da, kooperatibismoa, bazterkien aurkako enpresak edo lanbide topatzen kalian dauzenei edo egoitzak sortzen etxea ez daukatenentzako, eta gero bigarrena litzateke nazioarteko solidaritatea, hau da, bidezko merkataritza, mikrokredituak hegoaldean, gero hirugarrena litzateke energia berriztagarriak eta ekonekazaritza, eta laugarrena litzateke kultura, aisialdia eta halakoak. Orduan bakarrik aritzen gara arlo horietan egiten duguna argitaratzen dugu, orduan gure bazkide zein bezero guztiek jakin aldute momentu guztietan euren dirua non dauen, eta guk irabazteko asmorik gabeko erakunde baka irabazten dugu, baina ez dugu banatzen irabazten duguna, geratzen da proiektua indartzeko eta gero eta handiago bihurtzeko, hasi ginen oin dela 9 urte Bilboko bulego baten, gero zabaldu genuen Madrilen, Bartzelonan, pasaden urtean ja Sevillan, orduan, apur bat askunde batekin ari gara eta gero eta jende gehiago hurbiltzen ari da. Banka ikuspuntutik ikusten baduzu, gutxi gora bera gauza bera egiten dugu, hau da, diruak daukana ipintzen du, bai kontu korrente baten eta bai ezarpen baten, diruak ez daukana eskatzen du eta jasotzen du mailegu baten. Orduan, hori baraina da. Zer pasatzen da? Guk askoz txikiagoak garela eta ez daki nork ipinitako itzelezko dirutzak inbertitzeko, orduan, goiez apurka. Eta apurka joaten, ezatako guk ez dugu bizum. Eta jende, zelan esan lehike bizum barik banku bat, eta zelan esan lehike 40 pertsoneko banku bat, hori da, minut.
azkenien pentsatu behar dugu, hau dela, danon artean aurrera atera behar dugun proiektu bat. Ez norbaitek sortu duen proiektu bat niri salmenta bat egin nahi didana. Ez da hori. Horretan ezberdintasuna badao. Gure helburua ez da bakarrik dirua mugitzea dirua irabazteko, gure helburua da dirua kudeatzea gizartearen nahiak edo betebeharrei erantzun bat emoteko, ze azkenean dirua jasotzen duten proiektuak aurrera ateratzen dira. Dirua jasotzen ez duten proiektuak porrot egiten dute, ze ez dute dirurik aurrera ateratzeko. Orduan, badau potere bat hor gure kontsumoarekin erabakitzeko ze motako gizartea nahi dugun, ze motako gizartea ez dugun nahi. Dirua ipintzen hor edo horrez. Ekimen eta egitasmo askok martxan jartzeko finantziazio beharra eukitzen dute, eta finantziazio hori bilatzeko ezinbestean bankura jo beharra. Horretarako, badaude, modu etikoan finantziazio hori bilatu nahi duten egitasmo edo proiektuak. Eta horretarako dago hain zuzen ere banka etika bezala ezagutzen den alternatiba. Hortaz hitz egingo dugu gaurkoan banka etikaz eta horretarako hain zuzen ere beren ibilbide eta egitasmoetan ikuspegi etikoa ezinbesteko zutabea den enpresen edo egitasmoen ordezkariak ditugu. Hemen dugu Nerea Filat, Katakrakeko orain bai proiektuaren partaide edo kide, irabazi asmorik gabeko proiektua denok ezagutzen dugu, bertako taberna, jantokia eta liburutegia. Ongi etorri. Hemen daukagu Inigo Pontzel, hain zuzen ere isolamentuen bidez alternatibak eskaintzen dituen enpresako kidea, Aislanat enpresako kidea, eta hain zuzen ere efizientzia energetikoa ere printzipio etikoetan oinarritutako apostu bat da, baita ere zuen lan harremanetan oinarritzen zaretenean, ezta? Ongi etorri, eta Edurne Arzeluz Reaseko kide zaitugu, ekonomia sozial eta solidariorako sarearen ordezkari eta noski ekonomia sozial eta solidarioak etikatik euki beharko du, ezta? Bai, printzipioz bai. Ongi etorri. Edurne, eta hasiko gara, Edurne, banka eta etika. Uztargarriak dira, bi kontzeptu horiek? Bai, posible da lotzea banka eta etika. Adibidez ere egiten dugun etekinak handamo bakoa, ekonomia solidarioentzat oso importantea da zirkuito ekonomiko batean atal guztiak izatea balorekin, adibidez. Merkataritza, banaketa, ekoizlea eta finantza ere bai, etika moduan egitea. Eta antz hori badago proposamen batzuk, adibidez behariek egiten denentzat, nola inbertitzen duten etekinak, ze dividendoak banatzen dute, nola lortzen duten dirua, ze azalpenak ematen dizkie bezeroeri, eta azkenean sistema kooperatibo bat dela, eta han ere markatzen du helmuga eta helbidea. Inigo, zuek esperientzia duzu, ezta? Zuen enpresaren nolabaiteko laguntza finantziero horretan, zuen harremana banka etikarekin. Egin duzu? Gu hasi ginenean, ez genituen mediok, inbertsioak egiteko, gure kabuz, eta, jo genuen banka normalera, edo ez dakit nola esan ziguten ez zigutela dirurik emango, eta, hitz egiten pertsona batekin, hitz egin zigun fiarez, adibidez, eta, hitz egin genuen fiarerekin, aurkeztu genion proiektua eta fiarerekin lortu genuen finantziazioa edukitzea termino normal batzuetan, edo gure bizitza hipotekatu gabe edo ez dakit nola esan. Termino normalez hitz egiten badugu ere, hitz egin beharko dugu, harreman kapitalistetan oinarritutako enpresak edo ekimenak direla, eta horrek ere kontraesan batzuk sortuko ditu. Baliogarriak dira alternatiba hauek kaso guztietan? Kaso guztietan,
nik esango nuke, gure kasuan behintzat, guk ere gure bidea egin behar izan genuela eta gure eredu propioa modu batean montatu. Egia da, denok dirua behar dugula. Orduan, hortik ezin dugu ies egin, ez? Eta modu batean horri erantzuna emateko, guk katakrak montatu genuenean, erabaki garrantzitsu bat hartu genuen, eta izan zen eraikina erostea, uste genuelako eraginkorragoa izango zela bai proiekturako, bai hiriari ematen algenionerako, eta horretarako estruktura ekonomiko eta finantziro potente bat behar genuen. Horren handia, banka etikoak edo delakoek ezin zutela nolabait bete, ez? Edo lagundu bide hortan. Orduan guk bai montatu genuen estruktura bat hiru ardatz zituena, alde batetik guk mailegu militanteak deitu genien izena jarri genien horiei, horiek ziren hain zuzen ere pertsona norbanakoek guri dirua uzten zigutela, oso interes txikiarekin, nahi izan ezkero, edo zero interesarekin. Hortik gure finantzazioaren ere erdia iaia lortu genuen, doaitzak ere lortu genituen, 1.000 euro edo gutxi gora bera, doaitzetan, eta gero bai banka etikora jo genuen hipoteka baten bila. Banka etikoaren bidea hasi ginenean, ohartu ginen, etzela horren erraza. Fiarerekin ez genuen lortu gure hipotekarik, eta justu katakrak genuenean triodos gogoratzen duzue, triodos orain horren etikoa ez den hori, ireki zen, beraiek oso balintza honetan eman zeguten hipoteka bat, eta beraiekin hasi ginen. Urteak pasa hala, oso deseroso geunden delako banka etiko horrekin, eta pauso handi bat eman genuen guretzat oso erabakiorra izan dena, eta izan da, COP57 kreditu kooperatibarekin lanean hastea duela 2 urte terdi, gutxi gara bera, ia 2 urte, triodoseko hipoteka bertan bera utzi genuen, eta beraiekin sartu ginen buru belarri lan egitera, kreditu bat egin ziguten, ez dute hipotekarik egiten, eta guretzat erabaki horra izan da, bi gauzengatik alde batetik ere kolektibo moduan gehiago funtzionatzen dutelako eta ez banku baten estrukturarekin, eta modu batean guk daukagun bide asambleario eta horizontalaren parekoagoak dira, eta asko zerrazagoa eta oso ongi elkargu lertzen dugu. Eta gero, aliantza etorkizunerako eta egunerokotasunean, aliantza ezinbesteko bilakatu dira. Orduan, modu finantzeroan aldaketa handia izan da, eta bestalde gainera modu politikoan, kide nolabait bilakatu gara, eta arain asko egiten dugu lan elkarrekin. Bere kontraesanak garbiak dira, azken finean ez dira propio bilatzen direnak, hain zuzen ere banka etikoak gainditu nahi dituelako, bankak normalean dituen arazo edo sortzen dituen arazo sakonak, zertan lagundu dezake banka etikoan? Kontraesan horiek zertan gainditu ditzake, Edurne? Adibidez, zuen sistemaren baloreak haiek ere eta hori laguntzen du. Hori, nireak esan duen bezala, azkenean, enprese guztiak behar dugu, sistema bat, edarketak egiteko, onomiak ordaintzeko, banku sorta egiteko, transferentziak egiteko, baina hori, zuk egiten duzu, jakinda, sistema honetan, pizka bat zuen baloreak ere dute. Egia zan, gaur egunerek, oiko banku bezala badut tresna guztiak, baina hipotekak oraindik ezin du eman. Zentzu horretan, Inigo, zuen esperientzia personaletik, nun ikusi duzue, ekarpen gisa banka etikarekin edo horrelako banka ereduekin lan egiteak, zertan lagundu dizue? Bai, ni lehenengo gauza da ja tratua, ez? Guai ez, fiarerekin hasieratik sentitu gara hitz egiten, zu bezalako beste pertsona batekin, ez? Ja pentsara beste banku etxe batera, eta elkartzen zara komertzial batekin, saldu nahi dizuna, produktu batzuk, eta fiarerekin ja gu hasieran ja sentitu ginen, hitz egiten genuela, ez? Detuatu, ez? Osakin nola esan. Eta, gauzak nahiko errezak izan ziren guretzako
bai egia dela, adibidez, zuetan zara banku etxe batera normala edo ez dakit nola esan, ez, edo tradizionala edo, eta ematen dizutela dirua nahiko azkar, ez? Banku etikoetan, pasatu behar dira komite etiko, komite desakitzer, ez? Pasatu behar dira pausu batzuk oso ongi dagoela, ez? Dirua ongi joateko joan behar den lekuetara, baina bai luzatzen direla epeak eta zentzu horretan batzutan pixka bat uste dut ja gero eta azkarrago egiten direla gauzak, Eta gure kasuan, hori oso erreza izan zen, eta horri esker posible izan genuen martxan jartzea enpresa, ez? Bestela ezen izango genuke hasi. Eta kalean, oinezkoak edo dena delakoak dauzkagu zai, hain zuzen ere, beraiek banka etikaren inguruan zer dakiten edo ze hausnarketa egiten dizkiguten helarazteko. Beraz, hitza hemendik, hitza kalera pasatuko du. Probatuko nuke, bai. Ez ditudalako ezagutzen. A ber, pues sosa gehiago balimenuen, pues igual bai. Eta informatu beharko nintzen. Baina bai. Ez. Uste dut ez. Ez, inoiz. Ez. Osea, lehenbizkaldia itzen dutela hau. Ni idea. Ez, keba. Eta beti bezala kaleak hitz egin digu mikrofonoari. Hitz egin dio, erantzun edo galdera gehiago eginez. Eta hemen, galderak noski badauzkagu, baino erantzunak ere bai. Eta zentzu hontan, banka etikoaren kontzeptua ez alda ulertzen baita ere oso modu kualitatiboan. Esan nahi dut, irisgarritasuna du benetan masa batetara, enpresa tejido batetara, gure inguruan dagoen errealitatera, eta horren arabera aurrera egin dezake edo muga horretan gelditzen da, edo bere burua ere hor kokatzen du. Hori nik uste dela galderarik garrantzitsuenetariko bat. Ze kontua da eredu ekonomikoaren arabera batzutan egunero bankura joan behar duzula dirua austera. Adibidez, geltokin bertan, katakraken, edo ez, egunero, esan dut, eskudirua erabiltzen den eredu tokitan, egunero joan behar duzu bankura. Eta momentu honetan, ez dago banka etikoaren eredurik hori, ez, jasan dezakena. Nik uste dut handinaia balego, ez dakit momentu honetan adiez fiaren edo COP57 argi dago ez, kreditu kooperatiba bat delako, ez delako banku bat, ez dakit hori eredua den, baina bai badago orain kreditu txartela, ez duela urte batzuk etzegona. Bueno, nik esan nuke gutxika pausoak egiten ari direla, baina eske, bankuek mundua dominatzen duten modu batean, orduan ez dakizu punturaino. Sistema kapitalista bat nire pila bat, ez? Sortzeko banku etikak, hori argi dago, entzaiola bat ere interesatzen, ez? Kapitalismoaren ze bat da, bankuak. Eta nola anima gaitezke konbitzera gehiago, eta eske sistema handago bidetzat, sistema gakoa, ez? Biduarena, orduan, karo, ez da inerreza, ez? Sortzea, eta begura ere desberdinak dira, baina ez izangoak dira denborak desberdinak, Bai. Uste dut, sistema aldatzen ez dinean, oso zaila beti egon behar direla kontraesanak, ez? Banka eta etikaren artean, birua behar dugu, gaude gizarte baten barrua sartutak, naiz eta, ez? Igual beste modu batez saiatzen zarela gauzak egiten, eta nik uste dut sistema aldatzen ez denean kontraesan batzuk egon behar direla, oso zaila izango direla hori pasatzea, ez? Oso bitxia da, ez? Azkenean hitz egiten ari gara merkadu askearen kontzeptu liberal eta neoliberalaren printzipio erdigune, baino bankari dagokionez hor askatasun gutxi da horrelako pausuak emateko. Esan dezakegu baita ere oso frente demagun importantea dela ordezkatzen duena eta hartaz kontraesanak nabariago identifikatzen ditugula eremu horretan. Bueno, esan daiteke, baina nik esan denuke bankak kontraesanak oso modu argian
bizi ditu, baina guk gure proiektutan ere bai. Ere bai. Esan nahi dut, egia da beste diruarekin tratatzea ez moralki gure munduan ez dela horren erosoa. Orduan, segurazki horregatik ez direla olako proiektu gehiago montatzen, horren jende nolabait begirada eraldatzailea duen jendeak ez duela horren beste ekonomia lantzen ez, edo olako ibilbideak egiten, ez dakit, osea, masa handi bat beharko litzateke hori aldatzeko. Baina aldi berean garbi dago eta banku konbentzionalek erakusten digute, printzipio etiko horiek reklamo sozial bat direla, alegia gero eta gizarte sensibleagoa dagola. Hor saltzen dizkigute fundazio, hor saltzen dizkigute ekimen solidario eta sozialak etengabe komunikabideetan, baina hori ordezkatzen duen alternatiba errealena banka etikoa da, eta ez du hori modu masiboan baliatzen. Horrez aldago ere kontraesan bat, iristeko zailtasun bat, gabezi bat. Bai, haiek daukate poterea, ez, azkenean, eta haiek daukate dirua, eta haiek daukate, aldean edunen esan den moduan, banku bat sortzeko etikoa edo kooperatiba kreditua sortzeko, zinezkoa da, ia. Jartzen dituzten ideak denak oso zaila da, orduan, nola iristen zara jendearen gana, ezin baldin baduzu jarri sukursal bat edo ez, leku bat fisikoa adibidez Iruñan, ez, edo azkenean, eta oso erreza da joatea beste banku batera, dirua eraman, txartela, esakitzer, azkenean oso zaila da iristea jendearen gana, ez, edo... Bai, eta batzutan ere jendeari ematen di beldurra, ez? Bai. Konfiantza, arazo bat ikusten da hor. Ez da, konfiantza, baizik eta ez dakit. Konfiantzarengatik ez dut uste izango denik, baina batzutan, haiek egiten dute komunitabidean eta hori bere potereak, ez? Nik esango nuke, zuk esandakoaren arira, hori dela kapitalismoaren bertutea. Guk oso ongi saltzen dugu, esan dut, gure balioa, nor ez da egongo gure balioaren alde, kapitalismoan, baina ez guk suposatzen dugu materialismoaren alde, ez? Orduan kapitalismoak ohiko bankuek hartzen dituzte gure leloak, baina beste materialtasun bat proposatzen dute. Hori da kapitalismoaren bertutea guk ez duguna. Eta kontraesan, garbi dago ez dela gai erreza banka eta etika uztartzearena, baina garbi dago banka konbentzionalaren aurrean alternatiba finantzieroak ere badauzkagula. Egun, alternatibak edonolakoak beharko ditugu, eta gastronomikoak ere, eta horregatik gain zuzen ere, gaur Koldo Garziaren beste errezeta goxo bat dastatuko dugu. Kaixo, gaur prestatu behar dugu plater bat borrajarekin, sobratu zaigun borraja platerkada batekin, eta ingo ditugu kokotxa batzuk, makailu kokotxa batzuk pilpilean borrajarekin. Bada plater bat nahiko tradizionala, baina nik uste oso modan ez dagoela eta ja ez dela asko ikusten, eta niri da asko gustatzen zaidan plater bat. Eta prestatuko dugu, oso erreza da. Pilpilea egiteko, lehenengo behar dugu baratzuria, eta frigituko dugu, gero, olioan. Botako ditut baratzuriak eta kaiena erdi bat, igual. Olio pixka bat botako dut. Baratzuria dugu prezia, eta orain egin behar duguna da perezia moztu. Eta orain ja, bakarrik prestatzea kokotxak,
hauek ja garbi daude, baina bueno, batzuek dituzte normalea, bueno, beti garbi ez baldin badaude. Baituzte tira hauek moztu behar direnak, eta normalean ere bai, hemen izaten dute ere bai, bueno, pusketa bat mozteko, baina bueno, hauek daude prest. Eta egin behar dena da, gatza bota. Eta orain ja, gatza botata, botako dugu sarteginera, bale? Kokotza egon dira ja 2 minutu edo alde bakoitzagatik. Eta orain botako diet ardo txuri pixka bat. Eta gero aterako dut salda hori eta guztiko dut bakarrik sarteginean kokotzak eta pilpila egiteko hasiko naiz mugitzen eta gehitzen salda hori poliki-poliki, ligatzeko, bale? Ikusiko duzue oso erraza dela hau, baina egin behar dena dela hori. Ateratzea hemendik salda. Hemen geratzen da pikin bat. Eta egingo dugu hori. Zutan mugitu eta poliki-poliki gehitzea hau. Ari da ligatzen ja. Nik uste testura hau oso ongi dagoela, zeren da saltza moduko testura bat. Botako diot perezil pisa bat. Beste buelta batzuk. Eta prest gaude enplatatzeko. Badugu ja dena enplatatzeko. Horretarako, botako diogu borrajari, saltza pixka bat. Zapore hartzeko ere bai. Eta jarriko dugu platerean. Eta, joango gara jartzen, gainean kokotxa bat. Eta baratxuriak ere bai, gainean. Hemen ditugu kokotxak borrajarekin. Zaila ba, banka printzipio etikoei lotuta ulertzea. Menpekotasun harremanen erdigunean kokatzen da harreman kapitalista batean, hain zuzen ere entitate finantzieroek eta bankak daukan tokia. Baina noski badaude alternatibak edo saiatzen ari dira. Printzipio etikoetan oinarritutako finantziazio sistemak bilatuz, proiektu iraunkor, jasangarriak, eredugarriak aurrera eraman ahal izateko eta bide horretan kapitalismoaren hezur muina ikutzen dela antzematen dugu. Aurrera bidean badaukagu zeregina, beraz badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.